Jose Luis Ugarte, lehazpiarra, hizkuntzalaria, Lehazpin aurkezpen handik ez du behar, azkeneko 40 urtean Lehazpiko herri kulturaren alde lanen dabilelako. Etnografiri garrantzia handia eman dio bere ibilbiden, eta izan Brinkola Teiarte Aztiriko auzotako etxe desberdinen historik jasotzen dituen bilduma baten bultzatzaile eta autoretako bat da, baino bere gai kuttune toponimia izan da. Lehazpiko toponimia eta ondoko herritako toponimia. Esate baterako Urretxu Zumarra, Aztiri auzokoa ere bai, Zehamakoa eta hile hontan ateako dan Partzoneriko toponimin ikerlea. Bitxikeri bezala esango dugu, Gipuzkoko mendi altunan eta Euskal Herriko mendi altunan, Pirinio kenduta, dan mendi horri izen egokia jarri ziola, mendi mapatan urte askotan oker etorri eta gero, aketegita ez, hain ez. Eta bere laneko ezaugarritako bat da, ikertzea joten dan tokitan oso sistematikoa dela. Leku bat behin da berriz ikusiko do, eta konturatzen bada handik hiru bailara hotzago izen antzeko dauken leku bat aurkituko dela, hantxe aituko da, ia, izen horrek ze patroikin esan nahi izan daiken. Zergatik askotan izen batzuk oso gardenak, oso garbik ematen du, baina gero ibili podirion, konturatzen gea gauzak ez dira hain garbik, eta beste helduleku batzuk izan daizkela. Lehenik eta behin, eskerrik asko esan dizuedan bezala, nire hitzek entzutea etorri zeatelako. Toponimia alderdi askotatik ikertu liteke, gaurko jardunaldian ikusten ari garen eta ikusiko dugun bezala. Eta nik horietako bat besterik ez dut landuko edo lantzen. Nik ez daukat, a ber, nik ez daukat esaterako Anderrek duen jakinduria eta gaitasuna hitzen etimologia sakona eta konparatua egiteko, Eta nire azterketak ez doaz bide horretatik. Mendien ibiltzea eta baserritarrekin hitz egitea asko gustatzen zait, eta saiatzen naiz ondo zehazten toponimoak zein errealitate geografikori egiten dioten erreferentzia. Nire ekarpenak hortik datoz, batez ere. Ukatu ezin diren ebidentziak biltzea gustatzen zait. Hori bai, gero Ander bezalako bakarren bat etorri beharko du arrazoi zientifikoa zein den aztertzera baldin badauka. Gaurko hitzaldira etorrita, 1335garren urteko agiri batean azaltzen den pasartea izango dut abiapuntu. En Legazpia, en otros lugares que labran la avena, la avena de Nekaburu, e de Aizpuru, e de Zamora, e de Otanu, e de Barbaria. Pasarte hau bere laburrean oso aberatsa da. Alde batetik, hainbat burdinola mota deskribatzen ditu, ferrerías mazukeras, batetik, ferrerías de mazo de agua, bestetik, ferrerías de homes nos, nos hori zer den ez dakigu, eta otros aipatzen du. Gainera, Goierri garaiko eremu zabal bateko leku izen esanguratsuak aipatzen ditu. Begira, hor aipatzen dituen izenak, Nekaburu leku izena bitan aipatzen da. Badirudi lehenengoak eremu zabal bat izendatzen duela. Behar bada Gabiria, Mutiloa eta Zeraingo udalerritara zabaltzen den eremua. Bigarrenak, La Vena de Nekaburu izenak ematen du Troi Oilargan meatzegunea erreferitzen duela. Meatzegune historikoa hori izan delako. Nekaburu denborarekin lehenkaburu, bihurtu da. Eta gaur egun ez da erabiltzen. Pentsa liteke kutsatze fenomenoz, akaso gaur egun inguru hortan batzuk erabiltzen duten bentaburu izan litekela. Itxaron, ez, manastu egin naiz. Manastu egin naiz. Perdón. Legazpia aipatzen da 1335garren urteko, pasarte horretan, eta baino aipatzen da oso, testuinguru, bitxi batean, Nekaburu izeneko eremuari kontrajarriz. Hor, ematen du, gero aipatuko dugu pixka bat, ematen du hor badagoela bien arteko loturaren bat, formaren aldetik. Aipatzen da Aizpuru, gaur egun Aizpu eta Aizpe erabiltzen dira Zeraingo eremu bati erreferentzia egiteko. Aipatzen da Zamora, gaur egun Zabarain, gero izen horretara bueltatuko gara. Otaño aipatzen da, gaur egunera antzera da, Otaño esaten zaio, eta azkenik Barbari aipatzen da, gaur egungo Barbari edo Barbarimendi. Hain zuzen, izen horiek deskribatzen dute Legazpiko meatze barrutia dena. Bueno, guk Legazpikoa deitzen diogu, behar bada zeraindarrak eta mutiloarrak haserretu egingo dira, haiek uste dutelako beraien lurraldean dagoela, baino ematen du gehien bat Legazpirekin lotzen dela eremu hori. Mertxe Urteaga arkeologoa pasarte horretan ere fijatu zen, eta ez hori bakarrik, 1996garren urtean artikulu bat idatzi zuen burdinola mota desberdinak deskribatuz. Haren ustez, Ferreria Masukera izenekoetan burdina lortzea zen helburu, eta gerora Ferreria Maior izenez ezagutu zirenen parekoa zatekeen. Ferreria de Mazo de Agua izenekoetan berriz haren ustez burdina higestea edo laminatzea zen helburu, eta gerora Ferreria Menor edo Ferreria Tiradera izenez ezagutu zirenen parekoa zateke. Ferreria de Homes azkenik harentzat mendiko burdinola ez hidraulikoa zatekeen. Ondorio horietara heltzeko Arrasate eta Hernaniko burdingintzari erreferentzia egiten dioten agiri zaharretan oinarritu zen. Mertxe. Bueno, hau, pasarte hau, alde batera utziko dugu, ez da beharrezkoa orain aipatzea. Gero ikusiko duzue aterako dugun idatzizko dokumentuan. 1335garren urteko agirian aipatzen diren hiru edo lau burdinola mota horietatik bakarrean fijatuko gara hitzaldi honetan. Ferreria de Homes delakoetan. Guk mendiko burdinola ez hidrauliko deituko ditugu hemendik aurrera. Mendiko burdinola ez hidraulikoen aztarnak nabarmenak izaten dira. Bertan eskoria ezepa pilak egon ohi direlako. Prozesu metalurgikoaren ondoren geratzen diren hondakinak, alegia. Legazpin, aztarnategi horiei zepadia esaten zaie, eta ahozko hizkeran bizirik dagoen izena da, inguruko herrietan ez bezala. Ez, kuriosoa da, hain zuzen, hori, datu hori, ze hemen, inguruko herrietara joaten bagara, jendeak ez du ezagutzen zer den zepadi bat. Eta Legazpin, bai, Legazpin ohikoa da, eta bueno, normala da, bueno, orain arte normala izan da. Badakigu gauzak orain asko aldatu direla eta aldatzen ari direla. Baina, zepadia zer den hemengo baserritarrentzako gauza normala da. Eskoria edo zepa horien kanpoko aldea, iluna, distiratsua eta kordoiez eratutakoa izan ohi da. Kanpora begira ez dagoen aldea berriz, zimurtsua. Gure egin dugu horrela Julia Simon ikertzaile katalan zenak erabilitako deskribapena. Hemen dituzue bi zepa mota horiek, ezta? Handia izango litzateke mendiko burdinola ez hidraulikoen zepa bat, eta txikia izango litzake, burdinola hidrauliko batena. Bien arteko desberdintasuna nabarmena da? Ikusten den bezala, ibaietako burdinoletako, zepak, porotsuak eta harroak dira, eta besteak ez bezala. Mertxe Urteaga eta biok, 2014garren urtean Erdi Aroko burdin arkeologia Legazpiko barrutiko zepadiak liburua argitaratu genuen Arkeolan buletinaren bilduman. Goierri garaiko 124 aztarnategiren berri eman genuen, baita haien deskribapen zehatza egin ere. Geroztik beste hiru ere aurkitu ditugu. Hortaz, gaur egun paraje hauetan 127 ezagutzen ditugu. Kopuru horiek izugarriak dira. Eta aitortu behar da horrelako zepadi dentsitatea duen beste alderdi bat topatzea oso zaila dela. Guk beste bat ezagutzen dugu Euskal Herrian, iparraldeko Arrosa inguruan. Bizkaiko ezkerraldean ere asko dago, baino ez hemengo dentsitaterik. Horrela uste dut, ez dakit, barkatu nazatela, bizkaitarrek hala ez bada. Behin honaino iritsita, aitorpen bat egin behar dugu, eta zera da. Goierri garaiko 127 zepadiak, zepa ilun, distiratsu, kordoiez eraturikoak dituztenak, bi kokagune ezberdinetan ikusi ditugula. Gehiengoa, 121, mendi hegaletan, errekasto eta putzu txikien inguruetan. Eta gutxiengo bat, 6, ibaien goi ibilguetan, haranaren barrenean. Badirudi azken horiek ibaietako burdinola hidraulikoen aurrekariak izan behar dutela edo direla. Horregatik, hiru burdinola motaz gutxienez hitz egin daitekela iruditzen zaigu. Mendiko burdinola ez hidraulikoak, mendiko burdinola hidraulikoak eta ibaietako burdinolak. Baina esan behar da, hiruko sailkapen hori eta Mertxe Urteagak 1996. urtean egindakoa ez dutela koinziditzen. Zoritxarrez. Hark ere beste hiruko sailkapena egiten badu ere. Gaia hor utziko dugu, oraindik ikerketa sakonagoak behar direlako eta hanka erraz sar daitekelako. Kontu teknikoa da, bistan denez, baina adi egon behar da, burdinolen izen zaharrak teknika bati edo besteari lotuta egon litezkeelako. Honekin lotutako beste kontu bat. Mendiko burdinola ez hidraulikoak meatzetatik oso gertu eraikitzen ziren, utzitako aztarnak salatzen dutenez. Eta arrazoi pisutsua zegoen horretarako. Material astuna garraitzaren arazoa, mea garraiatzearen arazoa alegia, minimizatzen zen modu horretan. Ez hemen bakarrik, Europako beste hainbat lekutan ere berdin gertatzen zen. Horrelako kontuak baita ere erabili zituen Vicent Sernels, Friburgoko irakasleak. Eta hori aipatzen du esate baterako 1997. urtean argitaratutako lan batean, La archéologie de la industrie du fer. Hori dela eta meatze barrutiek eta mendiko burdinola ez hidraulikoen kokaguneek bat egiten dute gehienetan. Hemen hor, mapa bat jarri dut, hor, Mertxerekin batera atera genuen, liburuan, dagoena, eta hor ikusten dira puntu gorriekin azaltzen direnak dira, Zepadien kokaguneak. Esan dizuedan bezala, liburuan 124 kokatu genituen, gaur egun 126, eta meatze barrutietan mordoa da, asko daude. Eta Zepadien ondoan, bueno, Zepadiak hain zuzen, goikoak, meatzeguneen ondoan daude. Eta hor ikusten dira meatzeguneetako, meatzeguneak ikusten dira, Alexandiaga, Axpe, Troi, eta abar. Hitzaldi honetara ordea ez gara burdingintzaz eta meatzeez soilik hitz egitera etorri. Baizik eta burdingintza nagusi izan den eremuetan erabili izan diren leku izenez. Eta zuen lasaitasunerako, esango dut hori ere aspaldi hasi ginela lantzen. Nik horretan, Aitorrek esan duen bezala, aspaldi, 40 urte aipatu duzu ez. Beldurgarria da, Ja, pentsatzea 40 urte pasatu ditugula horretan, ez zarra gean. Bai, karrera bukatu orduko, edo karrera bukatzen, bueno, egiten ari nintzela, ja, hasi nintzen holako ikerketak egiten. 86an bukatu nuen, filologia ikasketak, eta geroztik horretan gabiltza. Beti gauza berean, bueltaka. Zepadien kokaguneak ez ezik izenak ere jasotzen hasi ginen, modu sistematiko batean, denetariko iturriak erabiliz, bibliografia, artxiboak eta ahozko testigantzak. Aitortu behar dut, Burdinola elkartea sortu zenetik, 1993. urtean, eta ni hasieratik nago elkartean, Zepadien inguruetako toponimia biltzeko gogoa areagotu egin zitzaidan. Hor azaltzen dira, orain arte atera ditugun mapa toponimikoetako batzuk. Legazpikoa, Aztirikoa, Zegamakoa, lagin bat. Gatozen behingoz mamira. Mendiko burdinola ez hidraulikoen inguruetako toponimian hainbat termino errepikatzen dira burdingintzarekin zerikusia dutenak. Bistan denez, hori logikoa dan bezala. Beste hainbat termino berriz meatzaritzarekin zerikusia dutenak ere errepikatzen dira, baina azken hauek gaurko hitzaldian ez ditugu zerrendatuko. Bi taldetan banatu ditut terminoak, ikusi ditudan terminoak. Batean, hondakinak adierazteko erabili izan diren terminoak, hondakinak edo zepak edo eskoriak, bestetik burdinola bera adierazteko erabili izan direnak. Azkenik, eta lehenengo taldekoak izango lirateke, zepa, zirar, zamora, legar, eskoria. Nere ustez, gero ikusiko duzue. Bigarren taldekoak izango lirateke, masuka, mailuka, makatza, baso, aizara. Eta, bueno, azkenik, hola eta olea terminoen gaineko gogoetatxo bat egingo dut. Bueno, prozesu metalurgikoen ondoren geratzen diren hondakinak adierazteko hainbat termino erabili direla esan liteke toponimiari kasu egiten badiogu. Guk hauek topatu ditugu, esan dudan bezala, zepa, zirar, zamora, legar eta eskoria. Zepa eta zepadi Legazpin bizirik dauden hitzak dira eskoria pila adierazteko. Izan ere, zepa oso ugaria da, bai mendian, bai ibai ondoetan. Horren adierazle da, eta hau bitxikeri bat kontatuko dut, bazela hemen, hain zuzen, leitzar bat, Legazpira bizitzera etorri zena, eta haren bizibidea zen, erreka ondoetatik eta menditik, burdina edo zepak ateratzea. Gero, Errenteriko fundizio batean saltzeko. Eta bere lanbidea hori zan. Horrek esan nahi du, asko zegoela. Gaur ere, eta nik uste dut gaur egun ere asko dagoela oraindik ere, ez duela dena bildu. Eta, <laughs> jarraitu litekela. Bai, guk horretaz konturatu ginen orain dela 7 bat urte, egin genuen esperimentazio bat egin genuen, labe bat piztu genuen, jakiteko garai batean burdina nola egiten zen, egin genuen, iparraldeko teknikak erabiliz, teilerarteko zelai batean, eta lurra zulatu genuenean, labea egiteko, konturatu ginen dena zepaz beteta zegoela. Kasatzen da, kanpotik ez da ikusten, dana gero soro bihurtu zelako, baina, zulatzerakoan konturatu ginen dana zepaz beteta dagoela. Baserritarrak ere, pentsatzen dut, baserritarrek hori badakite, ze azkenean, hor goldea pasatzeko garaian, kolpe ederrak hartuko zituen kolpeak eta pentsatzen dut puskatu, amusture egingo zirela. Bueno, Legazpiko toponimian, bueno, zepadien gainean ari gera, eta Legazpiko toponimian ugaria da. 3 zepadi desberdin jaso ditugu, eta zepategi bat. Zerainen eta Gebien ere jaso dugu, zepadia eta zepari, hurrenez hurren. Esan behar da dena dela, zepadi izeneko leku izenak ez direla oso zaharrak, edo guk ez ditugula oso antzinako dokumentuetan, jaso. Zepadi izena azaltzen da batez ere 19. mendeaz geroztik. Zaharrena guk jaso dugun zaharrena 1815garren urtekoa da. Hori dela eta pentsatzen dugu, aurretik ez zela zepa erabiliko, beste zerbait erabiliko zen. Goierritik kanpo toponimoetan ikusi dugu, eta suposatzen dugu erreferitzen dituzten lekuetan zepak egongo direla, baina ez dugu konprobatu. Esate baterako, hor, Diman, Zeanurin zepa mendi badago, Goianen Araban zepa mendi baita ere, Diman berriro zepalekua, Hernanin zepadi. Ez dugu konprobatu, ez gea bertara joan ikustera zer dagoen, baino suposa liteke han ere eskoria pilak egongo direla. Bueno, hemen irudi bat, Legazpiko zepadi izeneko lekuarena, hori, oso kaletik nahiko hurbilen dagoen lekua da, zepadi izena du, eta, guk, haizaleku bat izenez bataiatu dugu, genuen libururako, eta 87 metroko perimetroa dauka, gutxi gora behera. Hemen zepategi izeneko leku bat galduta dago, ze gaur egun ez dakit, ezkerreko irudien ikusten zuen bezala, aparkaleku bat dago gaur egun, baina garai batean, inguru horri zepategi esaten ziren, zergatik? Arrazoia, erraza da, ze hor burdinola bat zegoelako, ez da? Bikuña olea izeneko burdinola. Bueno, gatozen bigarren terminora, zirar. Zirar termino ere ugaria da Goierri garaiko leku izenetan, zepa adirarekin. Hori leheno, Anderrek aipatu duen bezala. Eta gure kasuan, Anderren kasuan ez bezala, konstatazio hori egiteko obserbazioan oinarritu gara. Ezagutzen ditugu Idiazabalen eta Legazpin Masuka Zirardi izeneko lekuak. Ezagutzen ditugu Zerainen Zirardi eta Zirardi Peatza izeneko lekuak. Ezagutzen ditugu Mutiloan Zeharbide eta Zeharmuñoaldea izenekoak. Eta ziurtatu dezakegu guztietan eskoria pilak daudela. Mutiloko toponimoen kasuen esan dek kutsatze fenomenoa gertatu dela eta jatorrizko zirar forma zehar bilakatu dela denborarekin. Zean, Mutilon jaso ditugunak ez dugu zirar jaso bere jatorrizko formarekin. Bueno, guk uste dugu zirarretik etorri behar duela, zehar jaso dugu. Baina hain zuzen leku horietan, zepak daude. Eta ez du, nik duda gutxi daukat hori zirarretik etorriko dela. Gure mugetatik kanpo ere ugariak dira zirar losagia izan dezaketen leku izenak. Abadiñon, Urrunagan, Legution, Asparrenan eta gehienak gainera meatze barruti ezagunen ondoan daude. Baina ez dugu konprobatzerik izan eskoria pilak dauden lekuak diren ala ez. Zuk aipatu duzu, Ander, Ziarrusta, eta segurazki ere horren atzean ere egon liteke, zirar egon liteke. Asparrenan ere badago beste toponimo ezagun bat, batez ere hor, Zirauntza, eta Zirauntza errekara, nik Zirauntza errekan justu bertan ez, baina ondoan zepadiak ikusi ditut, eta hori ere, hortik eratorria izan liteke. Hemen, Idiazabalgo Masuka Zirardi izeneko baserria. Garai baten Masuka Zirardi izaten bueno, horrela dago jasota dokumentu zaharretan. Gaur egun uste dut Masuka bakarrik esaten zaiola, ezta, Antonio? Bai, ez da kasualidadea. Hain zuzenik ikusi, dokumentu zaharretan izen hau ikusi nuenean Idiazabalen, hurrengo egunean bertara joan nintzen ikustea. Hemen derrigorrean egon behar du zerbait. Eta kostatu zitzaidan, baino, mira, topatu nuen. Bertakoek esaten zidaten ez, han ez zegoela zepadirik. Baina gero zaharrarekin hitz egiterakoan esaten zidan, bai ez, goldea sartzerakoan batzutan harri batzuk azaltzen zirela. Eta esan, hemen badago. Eta gero nik ere berago ere topatu nituen. Beraz, garbia da zirardi horren jatorria. Zeharbide hau da beste zeharbideko lekuan dagoen, hilarri bat, oso polita, oraindik hor dago, ez dakit, egunen batean bakarren batek lapurtu edo eskabadora batek igual aurretik eramango du, baino hor leku, interesgarria da, eta zeharbide esaten zaio zergatik handik gertu, zepak daudelako. Gatozen beste, auzi korapilatsu batera, Zamora. Hau ez da zientzia? Baino, nik ikusi, Zamora izeneko bi lekutan eskoria pila handiak daudela segurua da. Legazpi Mutiloa Zerain udalerrien artean dagoen Zamora lekuan, gaur Zabarain modura ezagutzen da, hor zepa pila izugarria dago. Eta Irungo Zamora baserri inguruan ere 200 metrora eskoria pila handia daude. Nuarben ere badago Zamora izeneko baserri bat, gaur egun Zamao esaten zaio. Eta bertara jo nintzen, izan ere, hemen zepak egon behar du ba. Ez nuen zeparik ez dut topatu. Baino, jakin nuen, handik 200 metrora garai batean, burdinola bat zegoela, Olaetxea izeneko burdinola bat. Eta oso litekena da izena hortik etortzea, burdinola horrek uzten zituen zepetatik edo, zirar piletatik etortzea Zamora. Jatorriari buruz, bueno, itxoin, jatorrira pasatu aurretik, esango dugu baita ere Zamora gehiago ere, Zamora asko dagoela Euskal Herrian. Eta, hombre, ez dakit guztiak, zepapilakin zerikusia izan dezake, begiratu egin beharko litzateke. Behar bada, bakarren batek izan dezake zerikusia, Gaztelako hiriburuarekin edo probintziarekin, ezta? Baina nik uste dut hor, patroi batzuk errepikatzen direla. Hor, Arromaiztegin bada Zamora, nik dokumentu zaharretan ez dut ikusi, Zamora ez da horregatik ditu da egiten dut, Amurrion ere bada, Oiartzun ere bada, Legution ere, Legutien berriz Zabalain dago, Zabarainen oso antzekoa, behar bada Zamoratik etor litekena, Albizturren bada, Zamora, Markina Xemenen ere bai. Ze esan behar nuen? Bai. Bai, pasatu egin naiz, bueno. Zamora terminoaren atzean, nire Nire interpretazioa da hor zirarra dagoela, ezta? Eta mora bat egon litekeela. Armoraren kasua harria, mora, mora dagoen bezala, harri pila alegia, eta armorea gainera izen bada, bueno, Legazpin erabiltzen den izen bada, bueno, eta leku askotan erabiltzen dena, o erabili izan dena, eta antzeko egitura duen hitz bat izan litekeela iruditzen zait, zirar mora eta hortik zamora. Bueno, baina hor utziko dugu. Hemen, irudi honetan ikusten da Legazpiko Zabarain, Zamoratik datorren Legazpiko Zabarain ikusten duzuen bezala dena zepaz beteta dago, zepadiz beteta dago. Hori da, hori goiko zepadia, hori da goiko zepadia horri argazkian ikusten dena. Irungo Zamora baserria, baserriaren ondoan baita ere zepadiak, ikusi dira, inbentariatu dira. Hor azaltzen dira bi puntu urdin horiek, zepadia dira eta goian dagoena baserria. Nik uste dut hor loturaren bat egon litekeela. Eta hemen Nuarbeko Zamao, ezta? Hor dago eskubian baserria eta ezkerrean azaltzen da nun zegoen, puntu gorriarekin burdinula nun zegoen. Bale. Hirugarren terminoa, eskoria adierazteko. Ez dut inon irakurri legar terminoak eskoria adiera duenik, baina toponimioak hori erakutsi dit behin eta berriro. Gabiria eta Zeraingo Legorburu izeneko lekuek oso garbi. Biek baserri banari egiten die erreferentzia eta bi baserriak zepadi handien aldemenean daude. Bat zepadiaren gainean eta bestea zepadiaren azpian. Ez dirudi kasualitatea. Toponimoaren buru osagaia susmagarria da. Esango nuke ez dela leku garaia, muinu behar bada. Era horretan gorago ikusi dugun Zearmuño leku izenaren parekoa litzateke. Gabiriko Bentalegor etxea dagoeneko desagertuta dagoen zepadi baten parean dago. Hortik ere etorri liteke legor bigarren osagaia. Oiartzungo eta Irungo legar txikibia eta Legarria izeneko parajeak parajeetan zepadiak inbentariatu dira eta inguruetan daude eta oso litekeena da jatorria hori izatea. Eta gero beste kasu bat, ez hain garbiak ez direnak, batez ere, legar forma garbirik azaltzen ez delako, eta horiek dira, Zeraingo Larrondo, Larraondo, Elduaingo Lardi, Aramaioko Larrerre. Hiru kasuetan, zepadiak daude, eta zepadia daude. Legarretik dator, lar hori legarretik dator, ez dator? Hori, ez dakigu, Baino litekeena da legarretik etortzea, hain zuzen horregatik, zepadien ondoan daudelako. Hemen ikusten dugu Legorburu, Aztiriko Legorburu, justu baserriaren azpian, zepadi handi bat zegoen. Nik ia ematen du izena hortik datorrela. Zeraingo Legorburu hemen, justu baserriaren gainean beste zepadi handi bat. Zeraingo Larraondo baserria, azpian zepadi handi bat dago. Eta justu legarraren ondoan dago. Kasualitatea? Ez du ematen. Oiartzungo legarre izena, Oiartzungo legarre izenaren inguruan, bi zepadi ikusi dira, edo inbentaratu dira. Bi edo hiru ere bai, hor puntu berdeaz azaltzen direnak. Irungo legarrea izenaren, inguruan ere beste hainbat, ezta? Ematen dugu loturaren bat egon litekeela. Hemen berriz, Lardi, Elduaingo Lardi. Hor, baita ere, Lardi leku baten dago, baina gero hor beheragon, badira zepadiak. Zenbagarrena, zepadi esan dugu, zirar esan dugu, legar eta eskoria. Hurrengoa eskoria izango litzake. Eskoria berriz, Goierri garaian ez du jaso, eskoria duen leku izenik. Ez dakigu inoiz erabili denik ere. Hemendik kanpora ordea hainbat lekutan azaltzen dela ematen du Leintzen, Zeberion, Barakaldon, ikusi egin behar erreferitzen dituzten lekuetan burdinolak egon diren ala ez. Ematen du baietz, baina ez mendietakoak, hidraulikoak baizik. Hobeto aztertu beharko litzateke. Bale. Eta bigarren taldera pasatuko naiz orain, burdinolak adierazteko erabiltzen diren terminoetara. Masuka, mailuka, makatsa, maso, aizara nire ikerketen, bueno, nire irudipenaren arabera. Masuka. Masuka hitza berez ez da euskal hiztegietan jasotzen, baina toponimian utzitako aztarnengatik badakigu garai batean erabili egin zela. Are gehiago, iruditzen zaigu burdinola adierazteko termino zaharra izan litekela. Alde batetik, Euskal Herriko agiri zaharretan burdinolak designatzeko hitz eta esapideen artean erabili izan da. Ferreria, herreria, ferreria tiradera, martinete, ferreria de martinete, ferreria mazona terminoekin batera. Hortxe ditugu ferreria masukera eta masukera. Bestetik, Iberiar penintsulako mendebaldean matxuku, matxuko, mazu eta mazo erabili izan dira burdinola adierazteko. Hortaz, ez dirudi oso aldrebesa denik pentsatzea masuka erabiltzen zela gurean. Guk leku hauetan ikusi dugu masokola. Masokola, gaur egun masokola esaten da, baserria desagertuta dago, Legazpin zegoen, ibaiaren ondoan zegoen, badakigu burdinola izan zela, bitxia da, masokola izen, masokola baserriaren izen zaharrean, masuka olea, masuka eta olea apelatiboak ikusten ditugu. Biak burdinola adierazten dutenak. Masuka zirardi leheno aipatu dugu, leheno aipatu dugu zirardingatik, baino masuka zirardik ere badu masuka aurretik. Eta gure iritzian masuka hori erreferentzia egiten dio burdinolari. Masuka zirardi bitan, lehen esan dut bitan ikusi dugula, bat Idiazabalen eta bestea Legazpin. Eta biak burdingintzarekin lotura zuzena daukatela, ia garbi dago. Gero Zegaman ere topatu genuen Maskulain izeneko leku bat, eta Maskulain izeneko lekua, nola ez, hemen ere zepadi bat dago. Eta hortik horrek emango liok, horrek azalduko luke Maskulain horren lehenengo partea. Ez dakigu zein izango litzatekeen forma osoa, ez dugu jaso, Gaur egungoa besterik ez dugu jaso. Gero, bueno, hemen aipatu ditut, ezta? Horiekin batera, baita ere ez hain garbiak, baino hemen inguruan ikusi ditugu basakaundi. Basakaundi Mutilon dago, eta da Barnaola lekutik gertu, eta leku horretan beste zapadi handi bat dago. Gure iritzian, basakaundi hori masukatik etor liteke. Masuka handi bat zegoelako. Besterik gabe, edo, bueno, auskalo. Beste bat, Rio Masoga, ezta? Rio Masoga ez dago Euskal Herrian, Euskal Herritik gertu dago, hori zean dago, Ojakastron dago. Bueno, han, batzutan Aruntza joten gea egun batzuk pasatzera, eta nik, izen horrekin fijatu nintzen. Eta esan, honek bai ez izan zerikusia, burdingintzarekin. Eta erreka da, eta esan, begiratu egin behar dut. Eta joan nintzen gora, eta topatu nuen. Bueno, ez zan izan zaila, Ez zan izan zaila. Justu, errekaren goiko partean, zepadi handi bat topatu nuen. Listo, hain zuzen hauxe. Hauxe. Justu hori hor ibiltzen joan nintzen eta ikusten nituen zeparrastak ikusten nituen. Ez begira, ematen du, bueno, ematen du, nere iritzian, masoga hori masukatik dator, pasatzen dena, bero, erderazko filtrotik pasatua. Eta gero, bueno, gero masuketa, ezta? Masuketa daukagu Oiartzunen. Bueno, hor ere, oso garbia ematen du, ezta? Ematen du, masuka dauden leku bat izan behar duela. Eta bertara joan nintzen, esan, bo, ikusi egin behar dut bertan, zer dagoen. Bai, ez, ez, hau hori da, pasatu behar dut. Eta, jo, masoketa egia esan oso leku aldrebes batean dago. Eta han ez zegoen masuka eta zeparrastoik ez zegoen. Baino izena hor dago. Oin, ze pasatzen da, askotan gertatzen da hori, danak toponimen gabiltzan hor badakigu, askotan izenak ez direla ondo kokatzen, Hori batetik. Eta bestetik ere gertatu liteke, izenak izan dezakela, jatorrian beste leku bat izatea eta gero zabaltzea. Eta bietako bat gertatu da hemen, ze ez da normala, ze goian ez dago arrastorik. Nere iritzian mazuketa beko partea izan behar zuen jatorrian, ze hor zepa pila daude, zepa pila daude. Goian ez, baina behean bai. Bueno, eta horrek emango zioela, pentsatzen dut horrek emango zioela izena inguruari. Aramaion ere badago, masuka, nola da? Hemen, Masukolete izeneko leku bat. Eta bertara jo nintzen, lehenengo aldian ez nuen ezer topatu. Bigarrenean, ondoko leku batera joan nintzen, eta han bai topatu nuen. Orduan, hor ere, niri iruditzen zait izena gaizki kokatuta dagoela, askotan gertatzen dan bezala. Edo, hedaduraz beste alderdi bat ere hartzea. Bueno, Masukoleta kasuan, Aramaioko Masukoleta kasuan ere, Legazpiko Masukolean bezala, ematen du, burdinola adierazteko bi apelatibo erabili dira. Eta gure alderditik kanpo, beste hauetan ere aukera handiak daude gure iritzian burdingintzari lotutako aztarnak topatzeko, las Masuqueras, Carlosek aipatu zien aurrekoan Barakaldon badagoela las Masuqueras izeneko leku bat, gero Arrasaten ere Masakola izeneko leku bat dago, behar bada burdinola izandakoa. Oiartzun ere badago Molino de Makusu izeneko leku bat, ematen gainera erreka ondoan dago, akaso izan liteke masukaren, masukatik eratorria, Irunen Basakaitz, horiek ikertu egin beharko lirateke gehiago. Beste hitz bat, burdinola adierazteko, mailuka. Ez dakit denbora nola gabiltzan, uste dut berandu, ez da? Ez, bai. Bueno, mailuka. Mailuka oso kuriosoa da, kuriosoa da. Kontua da bakarrik leku bakarrean, topatu dugula hemen, ez? Ematen du gainera masukaren egitura berbera daukala, ez da? Maso masuka, mailo mailuka, ez da? Mailu mailuka. Behin bakarrik jaso dugu, eta ez, claro, apas bada, eta orduan hortik ezin liteke ondorio handigirik atera. Baina, hain zuzen, jaso dugun lekuan, zepadien mordoa dago. Mailuketa hor dago, hor ikusten duzue, eta inguruan lau zepadi, identifikatu ditugu. Bueno, beste, termino gatazkatsu bat. Bueno, gatazkatsua, guk evidentziakin jokatzen dugu eta gero ikusi, gero konprobatu egin beharko da, ez da, denborarekin, hor zer dagoen. Makatza. Makatza izeneko hainbat parajetan mendiko burdinolak daude. Hori dela eta kutsatze fenomeno A egon dela ez da baztertu behar. Hots, jatorrian mazuka edo matzuka ahoskatzen zen hitz arrunta denborarekin makatza bilakatzea. Ordezkapen prozesu horiek ohikoak izaten dira. Hitz baten jatorrizko adiera galtzen denean, oso antzekoa den beste hitz batez ordezkatzea normala izaten da. Erabiltzaileak egiten dituen erkaketak dira eta ez da ordezkapenaz konturatzen. Makatzagak ikusi ditugu Legazpin, Irunen, Aian, eta hiruretan ikusi ditugu, zepadiak daudela. Eta orduan, leku horretan zer zegoen, makatzak zeuden, behar bada makatzak ere egongo ziren. Baino izenaren jatorria makatzatik dator, ala masukatik edo matzukatik dator. Batek daki. Hemen esate baterako Legazpiko makatza, dana zepadiz inguratuta dago. Irungo makatzaga inguruan ere zepadi pila bat dago. Eta Aiako makatzaga txiki baserriaren ondoan ere zepadi pila bat dago. Bueno, burdinola adierazteko hurrengo terminoa, baso. Hau ere ez da segurua, hau ez da segurua. Kontua da, baso osaia duten hainbat parajetan zepadiak ikusi ditugula. Tentazioa ematen du baso hori, Iberiar penintsulako mendebaldean ikusten den mazu horrekin lotzeko. Normala ere bada, hein batean burdina egiten zen paraje asko gaur egun baso direlako, baina batzuetan iruditzen zaigu atzean ez ote dagoen mazo edo maso izenik. Bueno. Hemen zer jarri dut. Bai, hau da Legazpiko Basaundi izeneko parajea. Basaundi gainera, Hasiera batean ematen du baso handi bat, horren atzean baso handia izan behar duela, ezta? Eta, bueno, akaso horrela izango da, Akaso horrela izango da, baino badu mutilon jasotako basakaundi izenaren antzekotasuna. Ez da ez hori bakarrik. Han bezala, hemen ere, burdinola edo zepadi pila bat topatu ditugu. Asko, Ez dakit, bost edo sei bai, Basaundi izeneko parajean. Hortaz, ez da baztertu behar. Hurrengo terminoa, burdinolak adierazteko, haure gatazkatxo ikusi duzu, bueno, segurutik hasi gea, eta gero pixkanaka, pixkanaka, gatazkatxuetara pasatu gea, ezta? Hurrengo termino gatazkatsua aizara izango litzateke. Aizara, a ber, sail honekin amaitzeko aizara terminoa aipatuko dut, Legazpi eta Gabiriko Aizaleku mendiaren izen zaharrean topatuko dugu Aizarakue. Mendi horren magalean dozenatik gora burdinola arrasto topatu ditugu eta askotan pentsatu izan dut atzean ez ote dagoen burdinola adiera duen terminoa. Mendiko burdinolak topatu diren beste bi parajetan ere ikus liteke. Aizagain, Oiartzunen, eta Aizate, Berastegi Elduainen. Egia da oso lekukotzak gutxi direla eta zalantzazkoak. Bestetik, ez dugu ahaztu behar Manuel Labordek, ikerlariak, Haizeola hitza jaso zuela Zerainen. Berak esaten du bertako baserritarrei jaso ziela, Haizeola izena hain zuzen mendiko burdinolak adierazteko. Eta behar bada horrela izango da. Eta, hombre, kontua da, bera bakarrik jaso zuela, ordurako seguraski, galzorian egongo zelako. Guk ez dugu hemen horrelakorik jaso. Baino, konfirmatzen baldin bada haizara edo haize, horrelako zerbait garai baten erabiltzen zela, kasu horretan, bera jasotakoari, balioa eman beharko zaio. Aizalekun, hor zepadi pila bat daude, aizate, nun ez dakit nun esan dugun nungoa dela, hor ere bai, gero haize gainen ere bai, Oiartzunen, eta bar. Eta bukatzeko olea. Amaitzeko bi hitz olea, ola, olea terminoen gainean. Mendian, ola apelatiboa duten leku izenak ugariak badira ere, eta Legazpiko meatze barrutien ere bai, esango nuke ez dietela burdinolei erreferentzia egiten. Nahiz eta inguruan zepadik egon. Hau da, guk ola terminoa edo apelatiboa duten toponimo asko jaso ditugu, meatze barrutietan. Baina ez zaigu iruditzen horiek burdinolei erreferentzia egiten dienik. Jaso dugu Zelda Antzolaraz, Monte Tenuola, Zelda Estubiolatza, Arola, Antzolaraz Goitia, Gorrostola, Ola Txipi. Ez da logikoa gure iritzian burdina egiteko labe bati izena ematea, edo karobi bati, edo txondor bati, edo ikazkinen etxola bati. Nolabaiteko izenez ezagutu zitezkeen martxan zeuden bitartean. Ahí ba. Ez dakit, hemen pasatu egin naiz. Bai. Baina oso iragankorrak izango ziren izen horiek. Gaur egungo Urbiako etxolen izenak diren bezala. Gaur egungo Urbiako etxolen izenak izena dituzte, baina oso iragankorrak dira, gero ez dute denboran irauten. Eta guri iruditzen zaigu, garai bateko, eraikin txiki horiek izenik baldin bazuten iragankorrak izango zirela, ez dutela pisurik gero denboran geratzeko. Horregatik arraroa da, horiek haizeolek mendiko burdinola horiek izena izatea. Joan zait hemen kursorea. Epa. Ba, ez da logikoa, bueno, bai. Desberdin ikusten ditut ordea ibai ondoetako olak. Hor bai, hor esango nuke burdinolei egiten dietela erreferentzia. Seguruenik burdinola horiek handiagoak izango ziren eta entitate handiagokoak. Legazpiko meatze barrutian bi ditugu horrelakoak, Aizpeolea eta Barrenola. Hirugarren bat ere egon zitekeen, Mutiloa. Baldin eta izena Mutilola izeneko burdinola batetik badator. Hemen Barrenola baserria, hoi baserria, eta itxuraz garai batean burdinola izandakoa, izenengatik eta kokapenarengatik. Gero hor daukagu hemen Aizpeolea, Aizpeolea ere Aizpean dago, Abizena sortu du gainera. Hor zepadi handi bat dago ondoan. Ez dago dokumentatuta, baino esan liteke hor bazegoela burdinolaren bat. Eta gero mutiloa. Mutiloa, esan liteke mutiloa ere horre atzean ola bat dagoela. Bueno, horren jatorriaz, badauka teoria bat, olea edo ola horren jatorriaz, baino gaurkoan ez dut aipatuko, <laughs> seguruago egon arte. Bueno, eta behin honaino iritsita, laburpen modura, esango dut, toponimoek informazio asko gordetzen dutela bere baitan, baina horiek azaleratzeko lan asko egin behar dela. Uzta ez da berehalakoan jasotzen. Lehenengo, toponimiaren beraren legeak ezagutu behar dira. Zer izendatzen den eta zer ez. Inguru jakin batean zer espero litekeen eta zer ez. Bilakaera fonetikoaren nondik norakoak, kutsatze fenomenoak, tradizio anitzetako geruzak. Bigarrenik, toponimoak erreferitzen duten ingurunearen ezagutza sakona izan behar da. Ahalik eta alderdi gehien hartuta geografia, historia, arkeologia, geologia, ekonomia, mitologia. Gaurko kasuan ikusi dugu zepadien kokaguneak ezagutzea erabakiorra dela diskurtso bat eraikitzeko. Hirugarrenik, oso lagungarria da ikerketa eremutik kanpoko alderdi eta eskualdetan zer pasatzen den jakitea. Fenomeno asko eta asko errepikatu egiten direlako. Gurea oso berezkoa eta originala dela pentsatzen dugun arren. Bidea luzea da, baina emozionantea. Eskerrik asko. Bueno, Jose Luis. Ah, bueno, bai. Ez duzu esan nahi zer teoria daukazun, hola, olea, <laughs> Seguruago egon arte ez nuke bota nahiko, ez dakit. Zalduarena, Eh? Argitu dago, ez? Zaldua dauka artikulu bat horren gainean. Ez, ez doa hortik. Metonimiaren bidetik. Bai, metonimiaren bidetik doa. Eta latinaren bidetik. Eh? Latinaren bidetik. Eta latinaren bidetik, bai. Zalduaren kasuan, Na. bidetik, ez? Bai. Bai. <laughs> Justu azaldu ez dudana jakin nahi duzu. Ja, <laughs> ja. Ez, jakina, ez, nik ikusten dudana da, olaren kasuan, hor zerbait dagoela, hor bi ola ditugula, ez da, alde batetik ola etxolatik datorrena, ez da? Etxolatik, saroia eta hor adierazten duena, eta gero daukagu garbi dago, badagoela beste ola bat, burdingintzarekin lotura zuzena duena, ez da? Eta neri kosta egiten zait pentsatzea biak jatorri berekoak direla. Kosta egiten zait pentsatzea hori. Niri iruditzen zait bi jatorri dituztela eta behar bada, bi formatatik datozela. Eta badauka teoriatxo bat, baino momentuz esaten dizut berriro. <laughs> Hor, azkalo. Ederki. Besterik baldin badaukazue. Gero, Bai. Iruña edo Iruñerriko mutiloa hori, lotua egon zitekeen hemengoarekin? Hori ere ez. Hola ere, bietan, Ikusi beharko litzateke, segura, ez dakit, ez dut ezagutzen oso ondo ingurura, ez dut ezagutzen. Niri gustatzen zait zuzen, hitz batetaz hitz egin aurretik, ezagutzea, ez da? Ingurua ezagutzea eta orduan, horren arabera hitz egitea. Ez dut ezagutzen. Ez dakit, behar bada erreka baten ondoan dago, bueno, harri asko daude errekan ondoetan, ez da? Eta orduan, eta jatorri hortik etortzea, nik uste dut hori posible badala, eh? Oin, gero, mutil hori zergatik nondik datorren, ez dakit. Oin, mutil horren kasuan, gure mutil horren kasuan, oso, logiko izango litzake bertan burdinola handiren bat egotea. Zergatik? Ba, justu Mutiloko eliza, eraikita dago, bi erreken artean, eta burdinola asko erreken urgurutzetan, eraikitzen ziren, ezta? Eta gaur egun ez dago burdinolen arrastorik, errota bat badago, ez da, ez dakit nola duen izena, errota txiki uste dut izena duela. Hor ibili nintzen, begira, ea ze parrasturik eta bilatzen ote nuen, ez dut ikusi, behar bada beste kokakuneren batean egongo zen. Baina izenak eta inguruak esaten du baietz, hor egon behar zuela zerbait. Oin, beste <laughs> Nafarroako mutiloaren gainean, ezin dizut esan. Ja. Ba, bitxia da, bi, Bai. Nolabait, ondorio bera edo ematea, mutiloa, mutiloa. Bai. Eta zuk hor, hemengoan ikusten baldin baduzu olaren, arrastoa edo egon zitekeela edo itzala edo, Bai, bai. bitxia da, han ere egotea antzeko toponimo bat eta Bai, eta lehen esan dudanagatik, fenomenoak errepikatu egiten dira han eta hemen. Hemen fenomeno isolatu gutxi egoten dira, nik ikusi dudanez, ikusi dudanaren arabera. Normalean, gero hainbat lekutan errepikatzen dira, bai. Ikerketa asko egin behar dira, eta esan dudana, hau ez da, berehalakoan ez dira sortzen, azalpenak, ez da. Landu egin behar dira, asko landu behar dira, bai. Ba, ni esan behar dizut, bai. Ojekaso, nik ez nuke esango Euskal Herritik kanpo dagoela, Ojekaso. Ah, bueno. Bai. Ados. Ados, ados, bueno, bai. Bai, oso, oso, bueno, baina hor gertatzen da, bai, egia da, hor euskal toponimia oso, oso, handia da, euskal toponimia presentzia handia da. Hor arazo handia da, hor dokumentazio zaharretan azaltzen den izenak ere desitxuratuta azaltzen direla. Hemen ez bezala. Hemen normalean dokumentu zaharretako, izenak bere osotasunean eta, jatorrizkotik gertuago azaltzen dira, han ez, han, claro, ez ziren euskaldunak, eta hango, idazkari eta notarioak ez ziren euskaldunak, hemen gehienetan baziren, eta bazekiten zer idazten ari ziren. Baina han ez, eta orduan edozer gauza idazten zuten. Eta orduan atzera egiteko zailtasunak ditugu, zailtasun handia ditugu. Dana dala kasu honetan nik uste dut hau kasu nahiko gardena dela, ba, gutxienetakoa. Eske justu masoka baten ondoren joan, eta ez badia ikustea, bueno, eta gainera, bilakaera hori ez da, ba, ozentziarena, ba, erderaren kasuan, ba, hori normala da. Eta ematen du garbi dagoela, ez da? Hori, haren jatorria zein den. Gero hain zuzen horrekin lotuta badago beste toponimo bat, ez da? Masoa. Hain zuzen baita ere, nola da beste Beroladako honek aipatzen duena, Rufinok, aipatzen duena, masoa, eta masoa hori bera ere izan liteke akaso masogatik eratorritakoa. Edo masoa, edo basoarekin. Edo basoarekin. Baina, ingurune berean daude. Ingurune berean daude. Aztertu beharko litzake gehiago badagoena lehen. Nik bat topatu dut inguru horretan, Gero, Ezkarain gehiago topatu ditut, Zepadi gehiago topatu ditut, baina ez dut lotzerik izan, toponimiarekin lotzerik ez dut izan. Behar bada ja, oso desitxuratuta daudelako lehen esan dudan bezala. Bale. Bai.